Kaixo, Bizkaiko Foru Aldundiaren kultura sailak aurrekontuak aurkeztu berri ditu, irakurketa txiki bat egin dugu horren inguruan, gure hausnarketa eta gure iritzia emateko. Alde batetik ikusten dugu euskal kulturaren adieratzerik nagusiena den euskara arloan eta sustapenari dagokionez, 1.300.000 euroko jaitsiera proposatu dutela aurrekontuetan eta adierazten dugu erabat kontra gaudela, horren aurka gaudela, gure desadostasuna adierazten dugu horri dagokionez. Bestalde ikusten dugu, bai kulturekintzan eta beste arloetan ere, beti sustatzen direla eta diruz hornitzen direla gehien, handikeriaren erakusle diren proiektuak. Eta ez, kalean, jendearekin, eguneroko lanean, lan egiten duten erakundeak eta horientzako laguntzak txikitu egiten dira, besteak mantendu edo handitzen diren bitartean. Hori dela eta, gure ustez, aldaketa bat egin behar da horri dagokionez, dirua beste modu batera gastatu behar da, kirol arloan adibidez ez dugu uste gastatu behar direnik 500.000 euro Bizkaia-Bizkaialde elitezko kirola sustatzeko eta bultzatzeko fundazio baten egoitza egiteko, krisi betean egonda adibidez hori dela, egin behar estenaren eredu, diru hori gastatu behar dela, kalean dabiltzan erakundeekin eta pertsonekin eta udalekin batez ere. Udalak baitira, herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak.